Armentia ikastolan ikasi nuen. Nire gurasoek apostu egin zuten jaiotzear zegoen ikastola horri indarra ematearen alde. Nahi zuten bultzatu ikastola bat Gasteizen, ikastolen elkartekoa. Eta honek ekarri ninduten, eta hemen egin ditu nire ikasketak. Gero tokatu zitzaidan niri, alaba nagusia, eskolan sartzea, bere aitak eta biok argi geneukan, hezkuntza euskalduna izan behar zela, giroa ikastetxekoa euskalduna izan behar zela, pasioetatik euskara entzun behar zela, euskara ikusi, langile guztien artean, eta batetik eta bestetik, argi izan genuen, Armentia ikastolara ekarri behar genuela alaba eta gero etortzea zegoen seme ere bai. Aurrera goia alaba ikastolan zegoela, ezagutu genuen sakonetik hemen erabiltzen zen metodologia, eta egia esan horrek indartu baino zuen egin guk hartutako erabakia, eta gainera kooperatiba izan da eta beti izan naizela oso parte hartzailea, hemen ere ikastolan ere parte hartzeko aukera zuzen hori ere baneukan. Ordan, posik gaude hemen.